jarri behar zarete, pixka bat bakoitza hemen onduan. Lasai, hor, geldi, bai. Ez da uraro, segidan, bai, zuekola hilaran, pixka bat, urbildu, gertu egoteko, kamaren aurrean ikusteko, eta hemen, ez dakit, disimulatu dezakegun, baina, bueno, ura badago. Tiratuzkero, ura ateratzen da, bai? Eta zergatik uste duzue gaudela hemen, dutxa baten azpian, hartzaintzarekin. Ni badakit hemen, enteratu naiz, norbaitek ardi batzuk badituela, baserritik ere bazatoztela, zergatik uste duzue izan daitekela dutxa bat, gaur garai honetan eta hartzaintzarekin zer ikusi dugu. San Fermina direlako. Beruagatik igual, ez? Hidratatzeko, ura edateko. Elitzateke txarra, ze azken finean termorregulazioa garai hauetan oso importantea da ardiendako. Ze termorregulazio hori gabe ez dira gai jaten duten hori bere barnera eramateko. Eta gainera beste gauza batengatik. Beren barnean orain arkumea daukate. Eta termorregulazio hori ezinbestekoa dute kumaldi horrekin aurrera segitzeko, baino ez da dutxatzeko. Venga, beste bat. Garbitzeko izango da, ez? Garbitzeko esango nuke, baino ez zehazki, azken finean animaliek ez dute behar inork beraiek garbitzerik. Beraiek ez daude zikinak, eta gainera daukaten zikintasun hori behar dute. Nolabait ere, beraien parte delako. Baino, ingurunean egon daitekeen arazo bati aurre egiteko bai bada behintzat. Eta ingurunean ze arazo egon daiteke, ez dakitana, bota. Bitxoak. Arkakusok edo... Bitxok eta... Bale, hurbildu gara. Orain da animalien, bizkarroien, kontrako tratamendua jartzeko garaia. Orduan dutxa hortatik ez da ura ateratzen. Dutxa hontatik ura ateratzen da, baina ez da ura bakarrik ateratzen. Eta oso garrantzitsua da, ze gu orain, mendian, ardiekin gaude, eta justo, orain zuek zaudeten bezala, eukiko ditugu ardiak mendian. Dutxaren onduan, eta banan pasatu beharko dira dutxa horretatik, eta dutxa horretatik pasatzen direnean, posizio berdinean, beste aldean, gelditu beharko dira. Benetan? Benetan da, dutxa ez da olakoa, honen antzekoa da, kabina bat izaten da, eta ardi bat bakarrik sartu beharrean, gutxi gora bera, 21 ardi sartzen dira. Baina dutxa batetik etortzen zaie, likido hori. Ordon, ni hartzaia naiz, esan dudan bezala, nien naiz dutxatzen, ardiak dutxatzen ditugu. Eta beraz, banan pasatuko gara, lehenbizi pauso bat, dutxa azpian jarri, eta jendeak, irudikatu dezala ez, bai, lotxari gabe. Asko guztiko zarete gehiago. Venga, Lorea, animo. Eta orduan, ardi batzara. Kendu behar ditut. Bazaude, hori da, dutxan zaude, baino hemen hartzaiak lan egin behar du, eta azkar bukatu nahi du lana, beraz, venga, Lorea, pasa, eta, venga, horrengoa. Eta berdin, hori da. Eta gorputz guztia ongi garbitzea oso importantia da, ze azken finean bizkarroiak edozein lekutan gelditzen dira, eta beraz, venga, urrengoa txakurra bidaltzen dut, eta venga, pasa, hoixe. Oso ongi, ez pentsa erreskentzen direnik bizkarroia, baino gauza bat esango dizuet. Onutza pasako naiz, ze hemen denbora bat egon beharko zarete. Pasa onutza, hori da, lehortzen, zergatik, tratamendu honek eragina eduki dezakelako ingurune ekologiko horretan. Eta hor dagoen ur hori bildu egin behar da. Biltzen da, halako deposito itxi batzuetan, eta hori egoki bildu egin behar da. Eta ardie gainean daukaten ur hori, zuek oso fresko eta atera zarete dutxatik, baina orain lehortu beharko zarete. Eguzkitan zaudete bitartean, eta eguzkitan orain eguzki hartu behar duzu, eta lehortu behar zarete. Ardiak eguzkitan eta hartzaia zain. Ze ordu bete egon beharko dira behin dutxatuta, hortik atera gabe. Beraz, venga, segi, hartaldea. Irea moztuta daude. Horengo, irea moztuta daude. Venga, maialen, oso ongi. Esponja berezi bat ere biltzen dut. Ganorazko. Eta gainera, gauza bat esango dizuet. Inork ez daki kabina horren barruan zer gertatzen den. Ze itxita egoten da. Baina zalaparta entzuten da. Eta elkarri gurtzi ezakegu, Aritz. Elkarri gurtzi ezakegu. Bai, barruan bali mazateko, bai, noski. Venga, ana, jaztastik uste badagoela. Hori da, segi, oso ongi. Eta bukatu dugu, jazta, Xabi, bukatu dugu. Ariak ere, urbildu honutza, urbildu. Ariak ere dutxezatik. Ardiak esan du, eta ni sartu nahu. Urbildu honutza. Trampa egin. Eta orain, esan dugun bezala, denbora bat egon beharko gara, humorez hartzen dugu, gauza serioa da, noski. Kontua da, orain, zuek babestuta zaudetela, baino babestuta baino gehiago,
euki zenezaketen bizkarroi hori kendu egin dugula. Eta hil egiten da bizkarroia? Hori da, tratamendu honek egiten duena bereziki zein bizkarroiri aurre egiten diogu, bereziki izaten da sarnaren arazoari aurre egitea, bai? Eta pentsa dezagun, zergatik egin behar diogu arazo horri aurre. Gure animaliak orain ingurune naturgune batean daude. Naturgune horretan beste animali pilo bat daude. Animalia horiek halako parasitoak badauzkate. Baina halako volumena bapatean iristen da mendietara, zuek pentsatu dazue urtean zehar, neguan zehar, hor animalia batzuk daudela. Bapatean orain uda garaian, animalia pilo bat igotzen dira mendira, eta betik darkarzkiten bizkarroiak eramaten dituzte gora. Ardi batek zenbat bizkarroi izango ditu? Pues ditut kontatu, Ez baina... pentsatazue, badagola, sarna izaten da arazo handienetariko bat, baino gero egoten dira noski akeinak, aurten akein urtea da, eta gainera akeinak oso ziklo gaiztoa daukate. Jendeak uste du orain, udaberrian direla arazo bat, gomendio bat hemendik, orain udaberrian dauden akeinak asko badira, pentsa esponentzialki beraien akein txikiak botako dituztela lurrera. Eta ziklo hori, reproduktibo hori, uda bitartean emango da. Beraz, adi udazkenari. Adi udazkenari, aurten udazkenan arazoak egon daitezkelako akeinarekin. Badakizue, akeinak gainera lain bezalako gaitzak, edo txakurretan badesia bezalako gaitzak, transmititzen dituzte beren barruan bakterio txar batzuk eta toksina batzuk transmititzen dituzte guri sartzen zaizkigunak eta arazo izan daitezkenak. Arkakusuak ardiari baino gehiago ahuntzari esango dugu, eraso egiten diola, baino, bizkarroi asko daude, eta zer lortzen dugu honekin? Bapatean, ziklo reproduktibo hori moztu egiten dugu, eta denok aldi berean. Kaso hontan, dutxa bat daukagu, baina imaginatu zazu, bestelako leku batzuetan bainerak izaten direla. Benetan, bainera? Orduan sartzen dira, ez imaginatu olako bainera bat, Baina beta bizi dira. izaten dira zanja batzuk, eta uretan murgildu egiten dira, eta makil batekin bultzatzen zaie burua eta dena barrura sartzeko, eta beste aldetik atera egiten dira. Aritz, badaude, zerbitzu hau eskaintzen duten langileak eta pertsonak ere badaude, ez da? Hartzaiok ez duzu hau dena zuek egiten beti? Hori da, ez dugu guk egiten, baina derrigortuak gaude mendian kudeaketa egoki bat egiteko. Eta egoten dira enpresa batzuk, guri etortzen zaigu enpresa bat, bere remolkearekin dutxa jartzen duena kasu honetan, eta, hau sistema bat da. Eta gero beste sistema bat ere badago ez duguna aipatu. Eta bada txertoa. Txerto bidez ere, badaude txertoak. Ze gertatzen da? Guk mendian, modu kolektiboan kudeatzen dugula, egoera guzti hau. Eta orduan, denon artean hartu beharreko erabaki kolektiboak dira. Horretarako bideragarria den sistema bilatzen du mendi bakoitzean kudeaketan gabiltzanak, bai? Baino batzutan norberak egin behar du. Adibidez, zuk ardi batzuk zenituela esan didazu, txerto bidez egingo zenuke, ez zenuke dutxa behar izango. Baina, busti gara? Bai. Busti gara? Bueno, pues bustiagoaz, ni ez, Oso ongi, zoragarri. Ondo. Gustatu zaigu dutxarena.